Bideo honetan, zirkuluaren azalera eta zirkuluaren bi sekzio ezberdinen azaleren kalkuluen adibideak ikusiko ditugu. Zirkuluaren azalera kalkulatzeko pi balioa eta erradioa edo diametroa behar ditugu. Azalera, pi balioa bider diametroa edo berdina dena radioa berbi eginez kalkulatuko da. Erradioa 5 balio duen zirkulo batean, azalera pi bider 5 berbi izango da. Gogoratu, pi 3,16 dela. Zirkulo batean figura ezberdinak daude. Zentratuko gea sektore zirkulararen kalkuloan eta koroa zirkularraren azalaren kalkuloan. Sektore zirkularraren azalera 360 graduko zirkunferentzia baten parte bat da. Orduan, kalkuloaren ideia izango da hartutako sektore horren anguloekin biderkatzea eta hori zati 360 egitea buelta osoaren balioa izango litzatekena. Formulan hau mantentzen da eta hemen sektoreak izango dituen graduak jarriko ditugu, zati buelta osoak lituzkeenak. Kasu honetan, angelua 85 gradokoa izanik eta radioa 3 gradokoa, balio hauek formulan ordezkatuz, hau radioaren balioa eta hau angeluena. Beraz, zati honen azalera, eragiketa hauek eginez, lortzen da. Koroa zirkularraren azalari dagokionez, berdina izango litzateke lehenbizi zirkulo handiaren azalera kalkulatzea, gero txikiarena kalkulatzea eta bien arteko kenkita egitea. Formulan pauso hori aurreztu egiten da eta radioen arteko kenketa burutzen da. Radio handia, zirkunferentzia handiari dagokiona, radio txikia, zirkunferentzia zirkulo txikiari dagokiona. Beraz, azalera 100,96 balioa pirekin biderkatuta lortutakoa izango da.